Arratsaldeon deneri. Ongi etorri, 5. silabako azken final aurrekorat. Siberua, Lapurdi eta Basen Nafarreko bertsulari txapelketa hau, matxinen urratxetan, tipi-tiapadua finalari buruz, sahar batentzat 15 gazte heldu direla ondotik puntua gogoan. Gaurko saioan, entzungai izanen ditugu, zozketak erabaki ordenaren arabera, Odei Barroso! Sumai Murua! Aitor Servier! Jamuncho Christi! Enerit Zabaleta! Sustrai Colina! Hauek izanen dituzte egin beharreko lanak. Binaka, Gaia Emanta, Iluna Bertsu sortziko handian. Binaka, Gaia Emanta, Iluna Bertsu sortziko tipian. Binaka, Gaia Emanta, Iluna Bertsu amarreko tikian. Kartzela banaka, 2 punturi erantzun, eta Gaia Emanta 2 bertso nahi duten doinu eta neurrian. Saio denboran, 5 epaile hauek neurtuko dituzte bertsularien lanak. Beñat Zule, Ierni Elortza, Joakin Arregi, Iban Tikoipe eta Zuaitz Olazabal. Otoi, zuen mugiko jakitzal, eta bertsulariak kantuzari direnean, lana bukatu arte goaita ezazue zuen tokietara itzultzeko. Hauek ejanik, sargaiten saioan bertsulari bakotsaren agurra entzunez. Udazken aizeak hitz berriak dakarzki, larre sorora gatoz bertso bete saski. Sarreren prezioa ez dago hain gaizki, aurrak urririk sartu dira seguraski. 10 euro aski, bazkidentzat 7, batzuk gomitarekin sartu dira naski. 10 euro aski, bazkidentzat 7, gaurkoa merke baina finala garesti. Berezia da bertsulariak jartzea elkarren kontra, bat bertzearen osagarriak, tataulan nor gehiagoka, egun bagira 6 bertsokide, ta 6 bertsokera mota. Naiz epaileen erabakiak bere neurrian konta. Gure artean sortua zuei gustatzeak digu konta. Gure artean sortua zuei gustatzeak digu konta. Bertsularia izan nahi hori, ez da aukera utxala. Gure artean izanik horren, publiko esku zabala.
naizen mutiko unek beregan, konfiantza ardezala. Gaurko saioan kantatu nahi dut, logan banengo bezala. Galtzeko ezer ez dugun ontzat, hau baita gure finala. Hau baita gure finala. Goizuntan berriz errandautate, isturitzekoa zoin hotza. Egungoa berdin gerta ez dadin, jarri dezagun bihotza. Ausartelduniz lage zororat, deusendako ez niz lotxa. Zuek gogotik egizue irri, nigarreta arrabotxa. Temperatura igotzeko on, da zuen txalo bakotxa. Aitortu nahi dut borroka eta lehiazale ez naizela eta bertsoa ez dut ulertzen. Game of Thrones balitz bezala, baina jokoan dagonezkero, finalerako txartela, kompetitibo etorri behar, alferrik nator bestela, larre soroko batela. Goxoa bezain epela, nirea emanez lortu nahi nuke, logan sartzean txapela, eta kanpoan gelditzekotan, bestek botan azatela. Eta kanpoan gelditzekotan, bestek botan azatela. Arratsaldeon langabetu zar eta ikasle gaztea, gizonak gure lekuan jartzen, ari zaren emaztea. Eguneroko batailetako erresistente askea, aurra besotan lokartu nahian, pasa ondoren astea. Nahi nukena da zuei bersotan, ametxe